Aitziber Salinas, kaixo egunon. Egunon. Bueno, Milango Expo utzi eta orain Euskal Herrian kokatu behar dugu berriz ere. Esango dizuet, ez badakizue, Aitziber Salinas Eusko Ikaskuntzaren komunikazio alorrean aritzen da, eta 15ean behin, Amaraunera etortzen zaigu Eusko Ikaskuntzak lantzen dituen gaiak eta adituak guregana ekarriz. Aurrekoan gogoratzen zara Eurohiria aritu ginen, gazteekin eta... Bai. Gazteen gogoetan. Bai, Jose Mujica Uruguaiko presidente ohiaren zuaiz genealogikoa zere aritu izan gara. Abizenak horre bai, abizenak. Eta gaur, nola esango dugu, izenak oker jartzeak dituen arazo ez hitz egingo dugu. Eta edo toponimia, leku izenez. Duten bezala. Bai, kontua da, leku izenak beti existitzen direla, batez ere bertakoentzat, hartzaile galdetu besterik ez dago, toki guztiek harriek askotan ere izena izaten dute, baina gero badago erakunde ofizial bat, edo mapetan jasotzen da, edo izen hori jarri egiten da. Eta orduan ja, bakizu, ofizialtasuna... Batzutan ez dira beti bat etortzen, edo? Ez dira, ikusi besterik ez dago, hizketan ari garenean nola erabiltzen ditugun, bai hitzak, bai izenak, bai, hizkuntza bera, eta gero nola jasotzen den batuan, edo? Bueno, hortaz hitz egiteko, ekarri diguzu gonbidatua, Ander Ros, bera, aurkeztu dezagun. Egunon, Ander. Egunon, Ander, ongi etorri Amaraunera. Eskerrik asko. Eta Ander ekarri dugu, Eusko Ikaskuntzak antolatutako jardunaldi batzuetan parte hartu zuelako, hitzaldi interesgarria egin zuelako, hain justu horri buruz, ezta? Oker izendatzeak ekar ditzakeen arazoen inguruan hitz egin zuen, eta berak azalduko digu adibidez, nola bihurtzen da toki izen bat ofizial. Galderan bertan ikusten den bezala, erakunde ofizial batek eskua hartzen duenen ez da horretan. Erakunde ofiziala izaten dira, baina erakunde publikoak, zan haitxo, ez da. Galei buruz ari gara? Bueno, goitik gazita, segun eta sei izan den. Euskal Herrian edo Euskadi edo dena horre zer mailakoa da, ez da. Provintzia izena, lurraldean gehienak izaten dira, udalen ardurako edo hortik beko, ez da. Kale izen bat horri dagokio, udalari dagokio, kaleari izena jartzen. Baina baldin da bada lurraldaen edo eskualde baten izena, hori lurraldeari egokituko zaio, ez da. Eta erabaki beharko du norbaitek, zeri jarri behar zaion izena eta zeri ez, izena edukitzeko, nori galdetuta. Eta maila ere, zanut, herri izenak, kale izenak eta aipatu ditut, baina hori ere pertsona izena daude, etxe izenak, gehienak, gaina etxe izena dira. Eta etxeak gehienak partikulara dira, ezta? Izena bezala. Eta hor, printzipioz, eskumen bakarra norbera dauka, individuala da. Eta orduan ez udalak, ez jaurlaritzak, inork ez dauka horretan luke izan beharko, ezta. Etxean nirea da, eta beraz nik erabakiko dut, etxe honek ze izen izango duen. Baina orduan hor ere badago, ezta. Horregatik hainbeste aldaera, ezta? Hor bai jasotzen da, euskalkien, berezitasun guztia jasotzen dira, gehienetan, ezta? Bai, hor bada lehenengo interestalka, ezta. Goitik hori ere kontrolatu nahi izate dute, eta herritarrok, geure eskubide hori defendatu behar du, ezta. Beste lurralde batzutan hori ondo antolatua, ondo arautua, herri eskandinabotan ezateko, eta etxizenetan Nafarroan ezateko, hemen baino hobeto aritu izan dira. Nola aritu dira, Nafarroan? Buruan izan dute, etxe izenak, etxe jabei gaina legez ere badute. Etxe jabei dagokiela, eta eurena dela ardura bakarra, eta ez ere egitekotan, baimena edo eskatu inbertzaila. Hor gertatu izan da, ez da, orain gogoratzen ari naiz, eta Gipuzkoan behintzat, ez da, ez dakit ardura foru aldundiarena izan den edo, etxe izenak eta jarri izan dira, bideetan eta, landa bideetan, eta landa ere muetan eta, gurutzeak edo, kruzeak zeuden bideetan eta, baserrien izenak eta etxen izenak, ez da? Eta egia da, beti erabiltzen diren izen hoietatik, diferenteak agertu izan direla kartel hoietan, ez dakitegia esan eskumena aldundiaren azen, ala jaurlaritzarena, baina hor jarri dituzte, ez? Horrelako... Errepideen kasuan aldundiaren izaten da, zegoen eta errepide motan ez da. Eta hor, agian sortzen dira, ez da? Alako... Horrek ematen du bidea, jukutriaz da jokatzeko.
Hor, Bizkaialdean izan ditugolako kasu, hor Bilbao borroka dago, eta udalaren baita eskumena, bai. eta udalak esan du argi, eta nik uste arrazoi osoz, Bilbao dela, ezta. Gero Bilbo esango dugu esaten dugun bezala, ezta. Baina idatziz, beti izan dela Bilbao, eta hola behar duela ez. Eta zergatik zuzena, Ander? Herri guztietan hemen, da Frantzian, da Inglaterran, da mundu guztien izenak modu batera idatzi egiten dira, eta beste modu batez azkatu. Izen askorekin, ezta? Bai. Hori Zierbide jartzen zuen adibidea Parisena. Zaten 500 urte baino gehiago da amate, pagi edo eseri gabe auskatzen. Baina inongo paristarri etzaio buruatzen, pari ese gabe idatzi behar den, ezta? Eta Paris bezala, beste dozein. Beste dozein, da. Ez dago batera arazoik Bilbao idazteko, eta Bilbo. Esateko. Beraz, Bilbaoren alde garbi. Bai, uste joera ja piskatari dela, zentzuari dela. Baina hor, aipatzen nuen amarrua. Bai, eta hori erabakitzeko nora joatzen da? Edo... Zein irizpide hartzen dira kontutan. Bai, hori da, zertako leku izen batek, bere izen ofiziala, hau du, zergatik, honela eta honela egiten delako. Hori izaten dira bi irizpide nagusi. Bi tradizio. Idatzizko tradizioa, hori izaten da tradizio jazoa, eta ahozko tradizioa. Batzuetan askotan badatoz. Esan da idatzi modu bakar batea egiten da, baina askotan ondarroa idatzi egiten da, ezta? Baina ondarru. Esaten da, bai. Eta Bilbao bezala, edo Donostia, eta Donosti bezala, berri askotan. Eta komplejo, Euskaltzan diak onartu izan du. Hola dela, eta gaina izan behar dula. Kasu bera da, importantea dela. Iruñaren kasu bera da, Iruña? Iruña ez kasu ezberdina da, izan ere hor, badago erderazko izan da bena, hor tradizio bikoitza dago, baina erderazkoa, Pamplona, eta euskazkoa. Eta euskazkoak ere izan du idatzizko tradizioa, baina hor tradizio ezberdinak ondia, idatziz ere. Haoz da, leku batzutan Iruña beharko zuen, berez, Iruindarra, Iruin semea, baina analogia Iruña esan izan da, horrek izan du pisu handiagoa, hori Mitxelena gaztertu zuen zakon. Gehiago idatzi izan zela, tradizio handiagoa zuela Iruñak, baina. Eta euskararako bietako bat hartu behartzen da hori hartu zen. Bai. Eta nola baldintzatzen du etorkizuna baten alabestearen aldeko autua egiteak? Behin autu ofiziala inja jendea horreta makurtu egiten da. Oso txintxoak izaten gara. Bai. Denek ez dute hori esango. Nik esango nuke txintxoegiak izaten garela horretan. Eta... ni pentsatzen ari naiz, kale berriak eta sortzen direnean, ez? Hiriak zabaltzen direlako, herriak zabaltzen direlako, eta etxe gehiago egiten dira, kale berri bat sortu dugu, eta izena jarri behartzaio. Hori nola egiten da? Generalean, toponimo leku izen zaharra berreskuratzeko aukera ikusten da, ezta? Hor egon izan badia baserri edo lur edo bazto, horren jatorrizko izenari begiratzen zaio, ez? Berreskuratzeko aukera politxazta. Bai. Estudioak egiten dira, aurretik batzutan egin dago, beste batzutan estudioa egin gabe dagoela ere hartu behar izaten da izena, politikoa gero bestelako joera izate dute, politikoen izenen zera jartzekoa, hor ere beste interes. Bai, pertsona izenak ere kale askok dituzte. Bai, oain Bilbon izan dugu, betiko alondiga, eta oain alkatean izena jarri. Azkunaren izena hartu du, bai. Bilbon du parke bat, baserri bat zegoen hor, zarra, Artalandio. Nola esan duzu? Artalandio, zegoen hor txurdina. Bai. Parke. Eta politikoen nahiago izan zuten Europa parkea deitza. Esotikoa, orduan Europa zartu berria. Eta zu jatorrizko izenaren aldekoagoa zara? Uste hau batezko zea dela. Uste dana gatozela bat horretan, baina politiko bestelako tentazio izaten dute. Azkenean ez da izena gaizki jartzearena, azkenean da aukera bat egitearena, ez? Hala edo honela eta... Eta sentsibilitate ezberdina daude. Ja. Eta Euskal Herrian ohikoa bihurtzen da baita, toki batek bi izen izatea, ez? Batek batera behitu eta besteak bestera. Hori gertatzen da,
errekekin ezateko, ibaiekin, pasatzen den leku bakoitzan hartu izaten du leku bat. Oza, ez dute, errekek ez dute, ibaiek ez dute izaten leku bakar bat. Inone, bakarra baldin badute da, izen kultua edo eruditxua, mendiek ere izatute, igual alde batekoek. Nerbioi eta Ibai Zabal bezala? Ba, hor tradizio bi dira, biak kultuak, baina gero herri hori, izen hori ez da erabili izan. Herriak ez du erabili, ez bat eta ez bestea. Ez, hor dokumentazioan agertzen da, Larria de Bilbao, Larria de Portugalete, Larria Mayor, Larria, eta olako izenak erabili izan dira. Herriak olakoak. Bestea kultuak, bi tradizio ezberdin, batak greko latinoa kultua, nerbioi, eta besteare euskal zaleagoa, baina zer kultua. Iturrizak eta bultzatua eta romantikoa. Eta, bai. Leku izenak aipatzen ari gara, eta lehen izpide batean esan duzu pertsonenak ere bai, ezta? Bai. Hor gauza finkatuago daude, ezta? Bueno, edo zein beste? Hor ere zer handia. Nire izan nuen arazoa guain dela 3 urte. Semean izena jartzeko orduan, iparraldeko izen klasikoa, Joan Batita. Eta arazo izan nuen, hilabete behar izan nuen denuntzia tarteko, eta olako kasua asko ontzian orduan. Orduan atera beharri zuen Euskaltzaindiak izendegia. Baina izenak arkaitz nik nahi badut edo ester egin edo gabi idatzi, neure aukera gurazuena, ezta. Eta batzue badute tentazioa hori ere kontrolatu eta arautu nahi izateko, ezta. Eta bai, zer handiak egon izan dira horren inguruan. Idazteko moduagatik edo izena beragatik, Ander? Izaten dira oso kontu. Azkenean hor dagoen askatasuna eta kontrolaren arteko. Hor Ameriketan ezateko hor, bati nahi batzu bai. Usnabi eta beste usnebi eta beste usnibi eta gero lehen guzinari horren aldeko beraz, Ander. Bai, mundu guztian dago zer hori, askatasuna, bueno, guztian ez, jagina. Baina leku askotan, da hemen kontrako muturrera jo dugu. Ez eta eredu bateratu baten aldekoa etzara zu orduan. Izan ere, izenak bateratu bai, hizkuntzarako bai jakina. Baina izenak ez zer baldin badute da individualtasuna. Individua gara eta bakotxak horretako ditugu deiturak ere, eta ez bat, bi. Hori etxe izenekin gertatzen zen. Izen bereko 2 hiru etxe eta gero deitura modukoa zuten goikoa, bereizteko, ezta? Bereizteko. Eta gu individuala gara eta izena ez ere izatekotan ezaugarri bereizgarri bada. Orduan ez dauka zentzurik eta gainera izenak ez dira hizkuntza batenak. Gure izenak euskarazko izenak, ni Ander naiz hemen da Parisea baldin banoa eta Alemania Ander izango naiz, ez naiz izango Rusian Andrei, ez nolabait agramatikala dira. Orduan ezin dira arautu. Ortografia bai, jakina, baina bueno, ortografian ere deitxuren kasuan hor askatasuna dago. Ezin zaituzte behartu euskal edo erdal edo grafiaz. Hori norberaren menpe dagoen. Orduan bakoitzak bere erara idatzi beharko luke, bere abizena. Iruditzen zaion moduan. Bueno, askatasuna izan beharko luke. Legeak onartzen dion bezala. Hor badago kasu bat Gipuzkoa eta Bizkaiaren arteko desberdintasuna sortzen duena musika, ez? Musika, Gipuzkoa arroi gehiago kostatzen zaigu mujika, hori musika isarekin idaztea, eta dago resistentzia baga dago Gipuzkoa. Bai, letra batzuk ere ditugu demonizatu, ezta? Eta beste batzuk kontrakoa. Zeta bate oka bat, zera dira, hoi baino euskaldunagorik ez dago. Eta ematen du Mirabailez berekin idazteatik euskaldunagoa garela. Eta nik kontrakoa esatut. Mirabailez, eta hola da, hori da forma ofiziala, arauen kontrakoa. Mirabailez erderazko izan baldin bada, errespetatu beharko litzateke. Eta ubez idatzi beraz. Bai, bilabona idazten den bezala, ezta. Eta ez bez da, eta horrek euskaldunago ez, horrek egiten dugu kirtenago, kaikuago egiten gaitu ez, nire iritzirako. Hemen Amaraun zaleak hasi dira galdezka, euren iritzia ematen, Angel, ez daukagu denbora asko, baina galdetzen dizu batek, ezinbesteko ikusten duzu gizon emakumeen izenak bereiztea? Badira tartekoak ere. Genero bakarra o bi bakarrez baitago. Oain Ameriketan ari da gehien bat Argentindan da oso ondo.
eta hori 71 genero ezberdin zertu dituzte, eta Facebooken bertan ere lortu dute, generoa zertzeko perfila eta zehazteko orduan, bat izu aukera 72 genero ezberdin. Hizkuntzalaritzatik antropologiara egiten ari gara salto. Eta Argentinan bertan, administrazioak eta baditu izen batzuk, hibrido, asexualak, René, eta badira batzuk, sexu, geroago finkatzen dutena, ez da. Eta orduan, ez bada, zuzma baldin baute guraztuek, betxo, lako izen, eta Ameriketan izen asko daude, Hillary eta bietako balio dutena, batera erazui gabe, hemen ere bazien asko, aitzi berbera, jagoba bat ezagutzen dut emakumezkoa, eta hoi bat zegoen... Izaro, eta... Batera erazoi gabe, genuen hori, hori ere estu arautu digute. Beraz, zu askatasunez erabiltzekoaren aldekoa zera, ez? Bere, entzule honek egiten duen galderari erantzunez. Duda gabe. Beste bat, izena norberarena dela esan duzu, ez dago ados horrekin. Izena norberarena da deitura hizkuntzarena, ez nago ados. Neurea ezpada izena norena da ba. Guraztuena txikia naizen, adin txikikoa naizen bitxartean, bai. Eta abizena? Abizena ere, hor emana zaigu, ezta. Hor guraztuena da, eta oain ere hasi da pixka, hor ere askatasun handitxo hau onartzen. Izenak, abizenak orden aldatzeko, grafia nahi dugun kasu batzuetan itzultzeko ere, hori emana zaigu, eta aldela, nire euskarazko gustora hoi ikusten dut Etxebarria Teresa, eta nik dudagabe, hola idatzeko nuke neurea. Baina CH eta V ikusiko bazenu ere? Ni arrotza egiten zait, baina... Onartuko zenuke, berak esaten dizu. Asier Atxez, izan zaitezke, eta Agirre, urekin ez? Bai, bate arazuik gabe. Hori norberaren koherentzian kontua, ezta. Bueno, izenak jartzeari buruz eta nola jarri, nola ez, zer den ofiziala, zer den balekoa, zer nezten, oso eremu zabala da hori, eta iritzi asko egon daitezke, eta batzuk piztu ditugu. Ander Ross, leku izenen inguruan, aritzen da, ikerketan, etorri da ikaskuntzatik, eusko ikaskuntzatik, eta Aitziber Salinas, mila esker. Bera aurkezteagatik eta zuri ere bai, Amaraunera etorri eta gai hau mahai gainean jartzeagatik, Besterik bilduko bagenu iritziren bat pasako dizugu.